Getxo 2022an Mendaroko udalak eskatuta eta finantzatuta egin zen Mendaroko zaraten lehen mapa. Eta 2022ko bukaeran emaitza jaso genituen eta emaitza horrekin batera joan ginen hainbat eragileekin, batez ere bidegirekin, A8an sortzen den zarata horren kudeaketa, eurak kudeatu dezaten. Eta noski, udalak nahi duena da mendarotarrei zarata eragin horrek ahalik eta gutxien afektatzea. Kirola sustatzen jarraituko dugu. Legealdi honetan gimnasioa ireki gendun eta egia da arrakasta handia duela eta gure kirol azpiegituren azterlana inondoren horietako bada kirolgune handiagoa, gimnasio handiagoa, erosoagoa eta herritarrei zerbitzu hobeagoa eskaintzea da. Txartelari buruz badago aukera hori Mendaron, Mendaron gimnasio txiki izateran ez dago ez makina bat libre, ordutegia danak beteta daude, orduan Mendaron ezin dugu aukera hori eman. Legealdi honetan, COVID garaian berezeki sortu duen eragozpenak edo eta jarri ditugu abian herriko tabernak eta merkatarientzako bai bonoa, bai obariak, diru laguntza zuzenak ere ipini ditugu, sortu ditzazken galerak edo pixkat ekiparatzeko. Baita ere, kanpaina berezik edo bonoak, zozketak ere egin ditugu, diru laguntzak lokal zarrak, ez dakit nola esan, negozio berriak irikitzeko ere diru laguntzak, obariak ere ipini ditugu eta horrekin erakartzen ditugun kanpotik edo mendarotarrak negozio berriak ezartzera. Eta guk familian Mendaron erosten dugu, Mendaron kalean ibiltzen gera, eta nahi duguna da herri bizi bat, eta hori hala sentitzen dugu. Liburutegia berrantolatzeko lanetan murgilduta gaude, eta adintartea eta behar ezberdinei irtenbide egoki bat emateko liburu zainarekin batera ari garela lanketa horretan. Eta zabaltzearekin, indugu jadanik urte eta erdiro 2 urte beste gune bat ordu zabalagoarekin daukagu irekita. Legealetan ezarri ditugu oinarri sendoak batez ere herritarrei bizimodu kalitatea hobetzeko. Irisgarritasun aldetik Azpilgoetan ditugu Azpilgoetako plaza barritxu, Zelaikuako rampak deritxuguna, ludoteka ondoan, baita ere igogailua eta zubiak eurak, zubi zaharra dakizu moduan iraian hasiko dira obrak eta espero dugu zubi berria 2024-2025 berriro hastea. Eta eurekin ere aztertzen agira etxe bizitzak 2 aukera bultzatzen ari gara, eta baita ere eremu industrialarekin lanketan egea industria Mendaron gera dadin eta bultza alizateko. Ze ikusten dugu Mendaron etorkizuna batez be industriali lotuta dagoelako, eta hori da gure apostu sendoa.
Jadanik legealdi honetan lehenengo pausoak eman ditugu, bai kirol azpiegituretan, baita ere gazteriaren azterketa bat egin ondoren, eta gure asmoa da beste arlo guztietara zabaltzea parte hartze hori, eta argi daukagu hori dela bidea herritarrekin batera Mendaro erosoago bat izateko. Jolasguneak ari gara berritzen eta mantentzen, jadanik bi berritu ditugu, gehi, hemen dugun aurreskolako parkea ere laster berrituko dugu, eta bai berritzerakoan ez bakarrik lurzoru, baitek eta moruak edo egiturak bera aztertu beharreko dagola adinaren arabera. Eta hortan nahi gira, eta hori da gure hurrengo legealdirako apostu bat. Bai, gure hurrengo hauteskundetarako eramango deun programetarako apostua da, nun zeharo itxiko deguna merkatarien zamalanak ezezik eta behar du nahi duten berezitasuna duten norbaiten ezezik. Eta horrek pentsatzen dugu elkargune erosoagoa eta askoz seguru izango dela mendarrotar guztientzako. Aukera bat izan laike herritarrak eskaera hori baldin badago. Kirol azpiegituretan bazegoen eskaera bat hainbat tartetan. Orduan aukera bat izan daiteke. Momentuz ez duguna aztertu. Bada gure lerroetako bat, ze Mendaro ezagustarazteko badago altxorra handi bat erakusteko bide horien bidez, eta hori izango da gure lerroetako bat. Une honetan, azken 4 urteotan bezala, nahi dugu kultura indartze eta sustatzea. Horrek atzetik lanketa handia dakar. Nahi duguna da, hurrengo legealdian, finkatu edo egonkortu kultura indartzea, eta behin hori, ez dakitxe egonkortu edo hitzen dugunean, auzoetara pixkanaka zabaltzea da gure asmoa. Mendaro herri euskalduna da, eta ugomakin batera elkarrekin lan egiten ari gara, eta hori sakontzen nahiko nuke. Bai lortu duguna da talde bat eta euskerako klaseak bertan izatea, beste urtetan Mendarok irten berra izaten da, hori lortu dugu, eta argi daukagu euskera dela gure barruan dagoguna eta eutzi beharra eta indartu beharra daukagun, eta diote moduan umakin batera eta beste eragile batzukin, mendarotar eragile batzukin bultzatuko duguna. Asmoa noski daukagula, baina proiektu guztia dute euren denbora eta danak batera ezin dira egin. Orduan, ez gurea bakarri, eta Foru Aldundian asmoa da Gipuzkoa guztia bidegorriarekin bata besteakin lotzea. Orduan, guk kostarekin batera nahi dugu, kosta lotu, Elgoibarreruntz, oin proiektua luzatu dugu eta garatzen nahi gara Elgoibarrekin batera, eta hurrengoan noski Debarrantz lotzea izango da gure helburua. Egia esan baloratu dugu, baina ez dugu indar gehiegirik ipini legealdi honetan, eta bai izango da hurrengo legealditarako lanketa potente bat. Ez da legealdi erreza izen, daneteko tokau zaigu, bai pandemiak, bai krisi egoera, gerra dela eta bar.
Eta, hala ere, gure proiektu asko aurrera eman ditugu, beste hainbat berean, asko eta asko berean dauzkagu gauzatu nahian, eta, horren balorazioa nik usten dut jendearekin egunero bai Facebook bidez, kalean, egunero egoten naizenakin, euren proposamenak, euren kexak, entzunaz, eta nik uste hori beste baloratzeko modu bat ere badela, pentsatzen denik. Igerilekuan aurre proiektua aurkeztu genuen, nun zan kirolak azpiegituran eskatzen zen bigarren eskaerarik potentiena edo eskaera horregatik aurkeztu dugu eta aurre proiektu hori gauzatu dugu. Izan da bigarrena kirol eremu gehi futbol zelaiaren ondoren eta batiz bat horregatik gauzatu dugu aurre proiektu hori. Ez du nahi esan piztinak egiten baditugu, txorrotak ez ditu kenduko. Pentsatzen dugu biak, kompatibilea direla. Ari gara lanean, eta behingoz gure nahia da geltoki autobus parada egitea Azpilikuetan. Batetik izango da seguruagoa, eta erosoagoa. Ari gara aldean, Foru Aldundiarekin, errepide azpigituarekin, eta nahi duguna da lehenbailen hurrengo legealdirako ezartzen dugun parada hori. Nik nabarmenduko nukena da batetik igogailuak eduki duen lanketagatik eta mendarotarrei bermatuko dion irisgarritasunatik pentsatzen dugu oso garrantzitsua izan dela, baita zubi biak dakarren azpiegituren hobetzeak, eta nik enpresa pribatutik nator eta dena askoz ez errezagoa da. Honek bere denporak, administrazioa bere denpora behar ditu, errespetatu egin behar dira, horrek dakarrena da danak atzeratu, gauza zaildu egiten ditu, orduan horrek pixkat kezka sortze zian, eta horrek da pixkat damutu ez, baina bai atzera bota digun bai proiektu asko eta luzatze denporak. Geratu zaigu, bai proiektu asko egin ditugu, baina dakizuen bezala beste gutxienez bi zubiak, hor ditugu biak martxan, abian bat esan dugun bezala irailean hasiko da, bestea pentsatzen dugu, nahi dugu 2024-2025 lanketan hastea, etxe bizitzak ere baditugu bi gune nun aztertu baino buia bultzatzen ari gera, eta industrial guneak. Eta bi gaien aurrean, pentsatzen dugu laster berriak izango ditugula. Mendaroko alkatearen postuan, ezartzen diren parametroetan daude soldata. Eta alkateari dagokion neurrikoa dira. Planak bera dakar, exekuzio denporak, bai ekonomikoki eta danak zer suposatzen duan. Orduan, orain ari gerana da, ate joka, hemenka, batetikan, finantzak eta horrek lortzeko, badakigu ez dela erreza, eta epe ertainean, modu seguruan, eta batiz finantza laguntza horrekin, badakigu, Mendaroko udalak ezin ditxula horrek bere kabuz egin, orduan pentsatzen dugu modu egokian egin laizken proiektua direla.